Aurreko bideoan sakabanatze neurriak aurkeztu nizkizuen, beraien adierazpen matematikoekin batera. Gaurkoan bariantza eta desbiderapen tipikoa kalkulatuko ditugu, maiztasun taulaz baliatuz. Bariantzak dituen bi adierazpenetatik nik bigarren hartu dut, eta desbiderapen tipikoa bariantzaren errokarratua da. Hel diezaiogun orain arte erabilitako adibideari, alegia, sakelekoen prezioari. Prezioa aldagai jarraitua da. Beraz, lehenengo pausua klase markak kalkulatzea izango da. Lehenengo tartearen klase marka 22,5 da. Hau da, 7 eta 38ren arteko erdiko puntua, 7 gehiago 38, zati 2. Era berean, bigarren klase marka hau izango da. Hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, eta azkenik, 177,5. Bariantza kalkulatzeko, hainbat elementu kalkulatu beharko ditugu. Lehenik, batezbesteko aritmetikoa kalkulatuko dugu. Batezbesteko aritmetikoaren adierazpena hau zen, eta aurreko bideoan kalkulatu genuenean, zenbakitzailea kalkulatzeko maiztasun taulan zutabe berri bat idazten genuen. Zutabe horretan, maiztasuna bider aldagaiaren balioa idazten genuen. Kasu honetan, 22,5 bider 5, 112,5 izango da. 53,5 bider 15, 802,5. Urrengoa, 845. 1386. 1718. Eta azkenik, 1775. Batuketa egin behar denez, zutabearen batuketa, maiztasunen batuketa, 74 da. Eta elementu honen batuketa, 6619. Beraz, datuak ordezkatuz, 104,36 lortuko dugu. Hori da, batazbesteko aritmetikoaren balioa. Ondoren, bariantza kalkulatzeko zenbakitzaile hau kalkulatu beharko dugu. Eta hau kalkulatzeko, maiztasun taulan beste zutabe bat idatziko dugu. Baina kasu honetan, aldagaiaren balioa karratura egingo dugu. Kalkuluak oso errezak izango dira. Zutabe honi berriro ere aldagaiaren balioa biderkatuko diogu. Beraz, 22,5 bider 112,5, 2531,5. Eta era berean, beste elementu guztiak. Kalkulo hauek, kalkulo horri baten bidez, oso errez egiten dira. Azkenik, 315,072,5. Eta nola ez, guztien batuketa egin beharko dugu. Azkenengo, hilara honetan, guztien batuketa idatziko dugu. Orain, datuak ordezkatzea besterik ez zaigu gelditzen. Hemengo zenbakitzaile hau, 849,560. Zati, maiztasunen batura, 74. Ken, batezbesteko aritmetikoaren berbidura. Kalkuluak egin ondoren, 23.283,37 lortuko dugu.
Hori izango da bariantzaren balioa. Baina guri desbiderapen tipikoa interesatzen zaigu. Beraz, 2383,37ren errokarratua eginez, 48,82 lortuko dugu. Eta hau da desbiderapen tipikoaren balioa. Orain zuen kontura ondorengo ariketa. Maiztasun taula hau oinarri harturik, bere desbiderapen tipikoa kalkulatzea. Horretarako kontutan izan emandako pausoak.